Hola, buenas tardes. Egunon Arratsaldeon. Hallo, guten Tag. Bienvenidos a esta sesión de webinar que hemos organizado dentro del Etorkizun Eraikiz, dentro del ciclo de conferencias del think tank que tienen como finalidad mirar hacia Europa, mirar hacia cuáles son los retos estratégicos que tenemos en el conjunto de la Unión Europea y también en nuestro territorio. Y para hablar de ello voy a dar la palabra en primer lugar al diputado de Medio Ambiente, José Ignacio Asensio, que nos dará la bienvenida y hará la apertura. José Ignacio, nahi duzuna. Vale, eskerrik asko Monika. Arratsaldeon guztioi eta barkamenek eskatu berandu xamar hasi garelako. Baina nik azkar eta segidan Kristin Egarreri emango diot hitza. Hasteko bakarrik esan Etorkizun Eraikiz programaren barruan egiten dugula horrelako saio bat, berriro. Eta gaur bereziki gazteleraz eta ingelesez egingo dugu saioa. Orduan, gaztelera pasako naiz. Decía que, buenas tardes a todos. Perdonad porque hemos tenido alguna dificultad para empezar en hora, pero ya estamos en ello. Como decía Mónica, hoy contamos con Kristin Egar para que nos dé una sesión magistral que luego podremos debatir brevemente. Por mi parte, dar las gracias, ¿no?, por su presencia. Toda la sesión de hoy la hacemos dentro del programa Etorkizun Eraikiz, que como sabéis significa que desde Guipúzcoa, desde la Diputación Foral de Guipúzcoa, estamos ideando cómo tiene que ser ese futuro y qué pasos tenemos que dar para tener un futuro mucho más sostenible y para que nuestra ciudadanía tenga ese futuro que se merece. Hoy vamos a hablar de la transición energética, hablaremos desde el punto de vista de los parámetros que nos mueven desde Europa, conoceremos de primera mano, a través de Kristin, conoceremos por dónde van las políticas más vanguardistas, los pasos más aventajados. Pero es verdad que desde Guipúzcoa también podemos aportar los pasos que estamos dando y luego los daremos a conocer. Yo no voy a entretenerme mucho más, solamente hacer un comentario sobre Kristin, para los que no la conozcáis a estas alturas. Kristin es experta en eficiencia energética en edificios, calefacción solar y biomasa, y también es la promoción de producción y uso sostenible de la energía, vicepresidenta de FEDARENE, que es la Federación Europea de Agencias y Regiones para la Energía y el Medio Ambiente, y subdirectora de la Agencia Energética de Alta Austria, y directora de, esto no sé si lo voy a pronunciar bien, Ecoenergy Cluster, una red de más de 160 empresas activas en energías renovables y eficiencia energética. Yo, sin más, le voy a dar la palabra a ella y luego tendremos ocasión de charlar. Kristin, cuando quieras. Thank you very much. Eskerrik asko, arratsaldeon. Niretzat plazerra da ekitaldi garrantzitsu honen parte izatea eta eztabaidan ere parte hartzea. Etorkizun eraiketzearen inguruko eztabaida honetan parte hartzea nire ustez oso ideia ona da, nire ustez oso ideia ona da erronka hauek baliatu nahi izatea, eta momentu honetan nola jardun jakiteaz gain, horretan oso kopututa gaudelako, garrantzitsua da baita ere etorkizunari nola aurre egingo diogun ikustea. Eta energia berriztagarriak susperraldi berderako bidea dira, azken finean kontutan hartu behar dugu, bizitza hobea lortzeko, bizitza kalitate hobea lortzeko, eta ekonomikoki hobekuntzak lortzeko ere hori dela bidea. Gure enpresean eta bizilagunen onurarako baita ere. Eskerrik asko aurkezpenagatik. Eta hemen ikus dezakezuen nire lehenengo diapositiba. Gure eskualdeko ikuspegi turistikoena da, ez dago nire bulagoa bertan, Baina, Alpeetan egon naiz lehen, baina orain hirian nago, guztia zuri dago, edurra egin du eta negu hemen da. Aurkezpen honetan zeren inguruan arituko naiz? Lehenik eta behin, Europan zer gertatzen ari den azalduko dut, eta gero gure eskualdearen beraren adibidea azalduko dizuet. Horrela erakutsiko dizuet guk zer egin dugun, eta horrela inspirazio iturri gisa balio dezan.
Ostean, eztabaida dezakegu, iritzia truka ditzakegu, nahi duzuena. Hasi aurretik, argazki pare bat hemen. 2012koak dira, duela urte batzuk. Oporretan joan nintzenean, Donostiara. Monte Igeldo hotelean egon nintzen eta argazki hauek atera nituen bertatik. Kontxan afaldu genuen, izugarri gustatu zitzaidan eta pena da orain horre egon ezin izatea zuekin guztiokin, etorkizunen inguruan eztabaidatzen, gauzako betzen, baina bueno, sorte pizka batekin bueltatuko naiz Donostiara argazki zoragarri gehiago ateratzera. Euskal Herrian askotan izan naiz eta espero dut etorkizunean ere horretarako aukera izatea. Bueno, orain nire eskualde aurkeztuko dizuet. Hemen ikus dezakezue non dagoen. Austria iparraldean dago. Linz da hiriburua. 1,5 milioi biztanle ditu. Gipuzkoako lurraldearen tamaina hartuko luke biztanleria kontuetan, ezta? Eta honek eragin handia du hainbat arlotan. Gu berez eskualde industriala gara. Austriako industrialena. Baina landa eremuak ere bat ditugu. Eta biztanleriaren erdia baino gehiago udalerri txikietan bizi da. Nire erakunda bera Austria Garaiko Energia Agentzia deitzen da, eta agentzia hau energia trantsizioaren inguruan, ingurumenaren babesaren inguruan, energia berriztagarrien sustapenaren inguruan, eta barretan aritzen da. Guk hainbat zerbitzu eskaintzen ditugu, programa desberdina ditugu, saregintzan aritzen gara, ikerketa lanetan ere bai. Hori guztiak gero azalduko dut hobeto, baina lehenik eta behin. Galdera honi erantzun behar diogu, zer da trantsizio energetikoa? Askotan entzuten dugu, baina askotan ez dakigu zer den benetan. Zer da? Bueno, erregai fosilak pizkanaka desagerrazten joatan datza. Petrolioa, gaza, ikatza, eta nola egiten dugu hori? Bueno, kombinazio baten bitartez, eraginkortasun energetiko hobetu alde batetik eta energia iturri berriztagarriak erabiliz bestetik. Oraino argi, ezta? Eraginkorragoak izan behar dugu eta energia iturri berriztagarriak erabili behar ditugu pizkanaka erregai fosilen erabilera murrizten joateko. Pasaden urtetik helburu berri badaukagu Europa mailan. 2050 urterako klimatikoki neutraltasuna lortu behar dugu, horretan datza helburua. Hau gero azalduko dut hobeto. Ea zer den neutraltasun klimatikoa hori gero ikusiko dugu. Orain goazen aztertzera Europaren egoera. Oro har, printzipio garrantzitsu batzuk ditugu. Hau da, eraginkortasun energetikoari lehentasuna ematen diogu, eta baita energia iturri berriztagarriei, baina aldi berean, energia eskuragarria eta segurua dela bermatu behar dugu. Era berean, merkatua integratu eta interkonektatu behar dugu. Merkatu digitalizatua, kasu batzuetan. Ez daki zerbait entzun duzuen berotegi efektuko gazi isurpenen inguruan, ziur baietz, baina zerbait kontutan hartu behar duzu zentzu horretan. Deskarbonizazioak esan nahi du karbonoa desagerraraztea sistematik, baina kontutan izan hurrengoa. Berotegi efektuko gaz guztien 75% Europar Batasuna energiati dator. Hau kontutan izan behar da. Kontutan izan behar da, neutraltasun klimatiko ari garenean, eta hainbat arlo ari garenean, edo horretan jardun behar dugunean, baina zer da garrantzitsuena? Europar Batasunean, berotegi efektuko gaz isurpen guzti hoien 75% energiaren sektoreti datorrela. Eta kontsumitzen dugun energia guztiaren 17,5% bakarri dator energia iturri berriztagarrietatik. Berotegi efektuko gaz isurpenen gehiengoa beraz, esan bezala, energiaren sektoreti dator. Beraz, neutraltasun klimatikoa lortzeko, gasoien isurpenak murriztu beharko ditugu sektore guztietan, eta ez bakarrik energiaren sektorean. Hor goian ikusiko duzuen nekazaritza, sektore hori funtseskoa da, baina bueno, oso parte txiki hartzen du oso horretan. Gero hemen daukagu eraikuntza, 3. sektorea, garraioa, elektrizitatearen merkatu guztia, eta urteen buruan ikus dezakegunez, grafiko honetan ikusten da, 2050 bitartean daukagu markatuta, eta hori 30 urte barru da.
30 urte atzera egiten badugu, 1980 urtera, hori ere ez da gorren urrun. 30 urte geratzen zaizkigu, ez da denbora luzea. Eta sektore batzuen kasuan, ezingo ditugu guztiz deskarbonizatu. Horregatik, egia da, karbonoa sekuestratu bezala egin behar dugula, eta, basogintzarik enduko diogu esate baterako. Baina, oroar, isurpenak murriztu behar dira. Eta energiaren sektorean zentratu behar gara da industrian baita ere. Eta zer esan nahi du horrek? Eraldaketa handi bat gertatu behar dela. Eraldaketa honek, herritar guztien bizitzari erakingo dio. Erakunde publiko guztiei eta enpresa guztiei. Ez gara neurri tekniko soil batzu ezari, enpresa batzuk hartuko dituztenak, edo gobernuak hartuko dituztenak, ez. Eraldaketa hau oso handia izango da, eta kontutan hartu behar dugu hori. Nola egingo dugun pentsatzen jartzen garenean. Zenbait zifra gehiago hemen. Zuek pixka bat orientatzeko. Hemen ikus ditzakegu berotegi efektuko gazen guztizko isurpenak, berdez nekazaritza ikus dezakegu, grisean hondakinak, urdin ilunarekin energia industriak, hau da, elektrizitatearen sorkuntza, gas eraldaketa, eta bar. Gorriz, garraioa egongo litzateke, funtsean. Horian dago garraioa gorrian, berriz, erregaien erabilera desberdina daude. Petroleoa, ikatza, eta bar. Sektore desberdinetan. Eta gero, urdin argiarekin markatuta prozesu industriala daude. Zer ikus dezakegu, hiru partetan banatuta den dela gehien bat, industria energetikoak, erregaien erabilera eta garraioa. Eraldaketa handi honek hainbat arlo hartuko ditu. Orain energiaren ekoizpenean zentratzen bagara, Europako beste herrialde batzuetan zera ikusiko dugu. Eren bat energia nuklearretik dator, beste eren bat energia berriztagarritatik, eta gutxi gorabehera beste eren bat edo gutxiago erregai solidoetatik. Argi dagoen bezala, irudi hau aldatu egiten da, eta asko herrialde batetik bestera. Eta laster ikusiko dugu nolakoa den Europako herrialdeen arteko konparazio hori energiaren ekoizpenari erreparatuz gero. Baina, lehenbizi, beste diapositiba batzuk aztertuko ditugu. Zeintzu dira joerak, hementxe dituzue. Energia berriztagarrietan izandako joerak. Eta zer esan nahi dut energia iturri berriztagarriak esaten dutenean, energia eolikoa, eguzki energia, hidroelektrizitatea. Bioerregaiarekin sortzen den energia, biogasarekin, eta bar. Hoie dira energia iturri berriztagarririk garrantzitsuenak. Eta hemen sektore desberdinetan banatuta ikus dezakegu, joerak desberdinak izan dira sektore guztietan, baina oroar berriztagarrien erabilera gora egin du, baina ez dugu efektu bera lortu garraioen sektorean. Berokuntzan bai, errekuntzarako bai, baina ikusten dugu elektrizitate arloan dugula itxaropenik errealena. Esan bezala Europar Batasuneko herrialde batetik bestera egoera asko aldatzen da. Hemen esate baterako ikus dezakegu nolakoa den konparatiba hori. Herrialde desberdinen artean. Kasu honetan, energia gordinaz ari gara. Sortzen dena, herrialde nordikoen kasuan, Suedia, Finlandia eta bar, hoiek dituzte zifrarik altuenak. Eta gero jaitxiz goaz eta non dago Espainia, erdialdean. Zer esan nahi dute linea horizontal hoiek beltzak dienak? Duela urte batzuk, 2010 urtean, Europako herrialdeek helburu desberdina finkatu zituzten energia berriztagarriak ekoizteko 2020ra begira. Helburu zehatz batzuk ezarri zituzten. Eta lerro batzoiek markatzen dituzte aipatutako helburuak. Herrialde batzuk bai bete dituzte helburuak, baina beste batzuk ez. Beste batzuk gainditu ere egin dituzte helburuak. Egia da herrialde batzuen kasuan helburu handi nahiagoak ezarri zituztela,
Eta herrialde guztien abiapuntua ere ez zen berbera, maila berean ez zeuden guztiak. Batzuk bazuten berrizagarren aldeko tradizio handia, eta beraz, aurreratuago zeuden, hasteko momentuan, eta kontutan izan energiaren beraren banaketa ere ez dela modu orekatuan banatzen. Herrialde batzuen kasuan, baliabide ugari dituzte energia eolikoa sortzeko. Nire herrialden esate baterako baliabide oso onak ditugu bioenergia sortzeko. Baina, baliabide eskuragarri dauden baliabideen araberakoa da herrialde bakoitzan, baina politiken araberakoa ere bai. Gobernuak ezarri eta bultzatzuko politiken arabera. Argi dagoen bezala, guk ekoiztu ezin duguna beste toki batzuetatik importatu behar dugu. Eta Europar Batasunak erregai fosilak importatzen ditu munduko toki desberdinetatik. Hementxe ikus dezakegu petrolio gordinaren importazioak zeintzu diren. Rusiatik importatzen dugu, Irak, Saudi Arabiatik. Hau da, oso demokratikoak ez diren herrialdetatik, oso gonkorrak ere ez dira. Eskuinalderantz bagoaz ikusiko ditugu Libia, Kazajistan eta bar. Herrialde batzuko nahiko ez egonkorra dira, beraz, egoera soziopolitikoa oso desberdina da toki batetik bestera gure mundu honetan, eta jakin behar dugu gure baliabidean nondik datozen, nondik importatzen ditugun. Horrela hobeto ulertu ahal izateko zein eragin politiko izango duten gure importazioek. Beste bi grafiko erakutsiko dizkizuet. Ez dakit ondo ikusten den grafiko hau, baina hemen erakusten da elektrizitatea nola sortzen den Europar Batasuneko herrialde desberdinetan. Urdin ilunaren kasuan, elektrizitatea erregai fosilekin sortzen denean markatzen da. Urdin iluna, erregai fosilak gogoratu. Eta Suediaren kasuan ez dakit hor ondo ikusten duzuen, ia ez dauka erregai fosilekin sortutako elektrizitaterik, ez da ikus dezakezuen, eta Espainian hortxe dago gezitxo gorriarekin markatuta. Espainiaren kasuan batez bestekoan dago, Europako batez bestekoan. Eta Austrian nire herrialdea, ur baliabide asko ditugunez, energia edo elektrizitate asko sortzen dugu hidroenergiari esker. Orduan, kasu honetan ere ikus dezakegu nolakoa den egoera, hobeto ulertzeko zein konplexua den berez. Claro, elektrizitate hori gero non kontsumitzen da? Autoetan, industrian, eraikinetan. Eta azken aldi honetan, askotan aipatu da kontsumo energetikoa eraikuntzaren sektorean. Eraikin zaharrak, etxe bizitza parkea eraberritu behar dugu, parke zaharra daukagulako. Eta grafiko honetan bertan, ikus dezakegu, eraikinen adina zein den herrialdaren arabera. Hori bai, Europar Batasunean, herrialde batzuen etxe bizitza parkea nahiko zaharra da, eta beste batzuena berriagoa da. Eraikinen kalitatea ere desberdina izango da. Nire herrialderi erreparatuz gero, Austriari erreparatuz gero, eraikin bikainak ditugu pasaden mendekoa direnak. 20. mendekoak. Eta normalean, nire herrialdean eraikinik txarrenak 70 hamarkadako eraikinak izaten dira. Izan ere, garai hartan ez genion eraikinen kalitateari erreparatzen ia, eta beraz, eraikin hoiek izaten dira eraginkortasun aldetik okerrenak, errendimendu gutxien dutenak. 80. hamarkadan hasi ginen hobekuntzak egiten, baina eraikinak onona direnak eta eraginkortasun energetiko handia dutenak zeintzu dira. Azken 10 urteotan egin ditugunak. Orain zera azalduko dizuet. Zer ronka daukagu guk orain? Oso garrantzitsua da. Konplexua da eta oso handia. Zer egin dezakegu guztio batera? Adorez bete eta erronka zail horri aurre egiteko. Europa mailako liderrek ideia bat izan dute.
Eta nik uste dut oso inspiragarria dela niretza behintzat. Ideia interesgarria da benetan. Bueno, ez ideia bakarrik. Oso politika garrantzitsua da. Eta finantzak eta pakete bat ere da. Europako itun berdea ari naiz. Nire ustez, egin behar zutena egin zuten. Eta COVID-a iritsi baino lehenago egin zuten, kontzeptu hori lehenago asmatu zuten. Europako itun berdearen kontzeptua, liderrek esan zuten. Ez da ingurumen arloko politika hutsa. Hazkunderako politika ere bada. Enplegua sortzekoa. Eta nire kasuan, 80ko hamarkadatik daramat arlorretan lanean, eta askotan ikusi dut, esparru txikiagoetara mugatu behar nintzela, lehen ingurumena zaritzen ginenean, berrizagarrien inguruan ezikutelako kasurik egiten, eta azken 10 urteotan ikusi dut benetan merezi duen garrantzi hartu duela arlo honek. Eta politika berri horretan, Europako itun berde horretan, ingurumena erdigunera dator. Da garai hartan guk ez genekien COVID-aren krisia etorriko zenik eta estrategia hori beharko genunik, lehen baino gehiago ez genekien, baina oso ondo etorri zaigu. Europako itun berde horretan, bainbat politika, zehetasun, sartzen dira, eta oin ez dut horretan sakondu nahi, ez dut denborarik, baina funtsean egokitasun klimatikoaren inguruan da, klimatikoki egokitzean, gure egoera energetiko aldatzean, gure industria, eraikuntza, guzti aldatzean datza. Eta gero badaude energiarekin zerikusia ez duten zenbait aspektu ere. Eskuinaldean ikusten dituzu hain zuzen ere. Ze gauza lirateke? Alde batetik, substantzia toksikorik gabeko ingurumena izatea, kutsadurarik gabekoa, mugikortasuna ere agertzen da, elikagaien sistema baita ere, eta gero bi printzipioaren azpitik. Alde batetik finantzaketa, diru pila bat beharko delako, eta pentsatu beharko dugulako diru hori nondik etorriko den, eta bigarreni badugu beste printzipio eskutu bat. Zein da? Ez dugula inorratzean utzi behar dioena. Gauza ez da herrialde aberatze trantsizio hori egitea eta gero beste herrialde batzuk atzean geratzea. Ez dugu inor atzean utzi behar. Trantsizio hau bidezkoa izango da. Orduan, eraldaketa garrantzitsua dela ikusi duzue. Eta normala da horren ondorioz galdera hau egitea. Gu lurralde txikia, eskualde txikia gara, beraz guk zer egin dezakegu? Zer egin dezakegu trantsizio energetiko hau gure politiken erdigunean izateko? Enplegu politiken, hazkunde politiken eta politika guztien erdigunean egoteko. Niretzat garrantzitsuena galdera hau da. Nola har dezakegu erronka hau eta aukera bilakatu? Izan ere, aukera bezala ikusten badugu guztia barne hartu halko ditugu, partaidetza handiagoa lortuko dugu, eta nik uste dut aukera bila dezakegula erronka hau. Eta horrela gainera, honekin ikusiko duzue, orain azalduko denetin, zergaitik egin behar dugun hau dena. Trantsizio energetikoari esker, enplegua sortuko delako, tokian bertan inbertsioak egongo direlako, guri lagunduko digu, gure enpresei, lehiakortasunean irabaziko dugulako, eta gainera azpiegitura modernoa aukiko dute herrialdeek. Horrez gain, herritarrak ahaldundu halko ditugu, parte hartu halko dute. Eta nola ez, klima eta ingurumena babesten ere lagunduko digu. Baina noski, kontutan hartu behar dugu argazki osoa, egoera osoa. Eta gustatu zeinez, hainbat eta hainbat pertsona interesatuago daude enplegua sortzean eta azpiegitura moderno sortzean, klima eta ingurumena babesten baino gehiago. Horren bestez, arrazoi guztiak zilegi dira, baina batzutan badaude beste arrazoi batzuk, eta ez dugu beti bakar bat aukeratu behar, arrazoi bakarra, guztiak hartu behar ditugu kontutan. Eta horrela lortuko dugu neutraltasun klimatikoa gure helburua baita. Eta orain azalduko dizuet, nire eskualdean zer egiten aritu garen azken 10 urteotan. Aurrera jarraitzeko eta eraldaketa hori hobeto ulertzeko. Esan bezala, 1,5 milioi biztanleria daukagu, oso eskualde industriala gara, eta guk esan genuen, lehiakorrak izan nahi dugu.
Eta bizikalitate ona izan nahi dugu. Ikusi dut, etorkizunera ikizen leloetako bat hori dela. Etorkizuneko ongizatea eta demokrazia. Bai, guk ere helburu bera hori dugu, bizikalitatea dugu helburu. Badakigu, eta uste dugu, erakinak egiteko modua, produktuak ekoizteko modua eta garraio bideak aldatuz gero, edo aldatu behar izanez gero, gure herritarrak eta erakunde publikoak ere herri administrazioa barne implikatuta gotea nahi dugu. Baina momentu honetan zertan gaude. Bueno, izugarri egin dugu aurrera, energia berriztagarrien arloan. Merkatua garatu da, nahiko garatu da, 160 elektrizitatea 160 inguru iturri berriztagarrietatik dator, gero ia 160 berokuntzaren arloan berriztagarrietatik dator baita ere, eta oro har iturri berriztagarri hauetako erdiak izango lirateke biomasa eta energia garbia. Hau da, hidroenergia eta beste energia berriztagarri batzuk erabiltzen ditugu. Ez dugu baliabide eoliko askorik eta gure eskualdean gainera biztanle asko ditugu. Badugu programa bat nahiko potentea, eguzki energiari lotuta dagoena, baina oro har gure eguzki energiarako potentziala ez da horren garrantzitsua ez duelako eguzki handirik egiten. Azken 10 urteetan lortu dugu berotegi efektuko gazen isurpenak murriztea eraikuntzaren arloan, eta 130 baino gehiago jaitsi ditugu. Mezu hau garrantzitsua da. 130 horren 150 eraginkortasun energetikoari esker lortu dugu. Hau da, geniztuen eraikinak leheneratu ditugu, eta gainerako kasuetan pizkanaka erregai fosilen erabilera murrizten joan gara, eraikinen berokuntza sisteman. Aurrera egingo dut, nire herrialdea sarituko naiz. Izan ere, trantsizio energetikoa ingurumena babestea zaratago doa. Gure eskualdean urtero 2.300 milioi euro inbertitzen dira, arlo horretan urtero. Gipuzkoan biztanleria erdia duzue, berez ez dakit inbertsioak erdia izango lirateken? 1.000 milioi euro, hor ez dakit, hortik urtero, behar bada horrela izango da, ez dakit. Nik aipatutako inbertsioen eren bat, erakinetako energiara doa, eta 140 energia berriztagarrietara, eta 130 inguru energia industrialera, eta energia horren eraginkortasunera. Hau da, argi dago, arlo hau enplegua sortzeko motorra dela, eta inbertsio handia erakartzen duela. Egia da urte hau zaila izan dela, baina trantsizio energetikoaren arloan egondako inbertsioak mantendu dira. Eta gainera, beste eremu batzuetan, eraikinetan, etxe bizitzetan zate baterako inbertsio handiago eginda. Eta nola egiten dugu guk hori? Guk badugu politika bat, nik esaten diot denazketa dela, zenarioak, makillak eta pandereta bat. Azenarioak zergaitik, zerga pizgarriak, finantzaketa, programa desberdinak, makillak zer dira nire kasuan? Tresnak, mekanismoak, araudia bera, gu herrialde federala gara eta beraz, eskualde bezala, legeria egin dezakegu, legakin dezakegu, bezate baterako eraikinetako eraginkortasun energetikoaren inguruan, eta 3. pandereta aipatu dut, ezta? Bozgorailua, megafonia hori, hau da, biztanleriaren kontzientziazioa, prestakuntza, gure pentsa modua aldatzen duen oro. Izan ere, guk ez badakigu zerbait existitzen dela, ez gara mugituko, ez dugu egingo, eta gainera horretarako prestatuta ez bagaude, berdin, ez dugu ezer egingo. Horregatik, hoiek dira gure eskualde mailako politika, energia politikaren 3 zutabeak, azenarioak, makillak eta panderetak. Eta zer da garrantzitsua? Baliokate osoan zehar izandako eraldaketa. Izan ere, leiho eraginkor bat
badaukagu, ondo, eraikin baten, leiho bat oso eraginkorra dena, baina hori mantentzeko gremio asko etorri behar dira eta hainbat gauza egin behar dira hor. Eta gremio horiek, destreza horiek, ezagutza hori ez bat ditugu, ezingo dugu leiho hori ondo jarri edo mantendu. Edo bero pompa bat badaukagu izugarri ona dena, eta teknologia ez ezagun bat erabiltzen duena, horrek ez du funtzionatuko. Hau da, balio kate osoan zehar eman behar da eraldaketa, eta erabiltzaileak ere implikatu egin behar dira. Gainera, ontasun horien guztien ekoizpena bera ere aldatu egin behar da, eta hori oso garrantzitsua da. Nire ustez trantsizio energetikoarentzako oroar garrantzitsua da oso. Lehen esan bezala trantsizio energetikoa enpresa aukera ere bada, eta enpresa behar ditugu. Nik izan ere sare bat kudeatzen dut, enpresa sare bat, Cleantech Cluster deitzen da, hau da, energia garbien kluster bada. 250 enpresa inguru ditugu eta arlo honetan aritzen dira. Eta gu sektore publikotik enpresa hoiei laguntzen aritzen gara lehiakorragoak izan daitezen. Izan ere enpresak hazten badira, gure merkatua ere hasiko da. Hori da negozio azken finean, guk laguntzen diegu, haiek guri, eta gero haiek enplegua, berrikuntza, ezagutza sortzen dute. Eta lehen esan bezala, enpresa horietako asko oso aktiboa dire trantsizio energetikoan. Gure eskualdean, enpresa hauek oso arrakastatsua dira, inbertsio izugarri egiten dira trantsizio energetikoan. Eta orain, goazen pandere eta horretaz hitz egitera, kontzientziazioaz eta prestakuntzaz. Probintzia batek, lurralde batek ere egin dezake. Izan ere, 750.000 pertsona badaude, ez dira 50 milioi pertsona, komunika daitezke biztanleekin, profesionalekin, sektore zehatz bateko jentarekin, eraikuntza enpresekin, alkateak haien artean, eta bar. Ez gara jende kopuru handia sari. Egingarria da, tokiko mailan egin daiteke. Esate baterako Gipuzkoako Foru Aldunditik egin daiteke, pertsonei lagundu aldiegu erabaki onak hartzen, kontzientzia ditzakegu, inbertsioak egiteko orduan ondo erabakitzeko, sektore publiko bezala gainera baditugu eraikin publikoak ere. Beraz, hobeto zaindu behar ditugu gure eraikin publikoak. Sektore publikoak adibide gisa eredugarri izan behar du. Claro, oso erraza da, biztanleei esatea, eraikinak bergaitu behar dituztela haienak eta gero ikustea, erakunde publikoek ez dutela beren eraikinekin gauza bera egiten, edo berokuntzarako edo aire girotzerako ez badute erabiltzen energia berriztagarri bat, oso zaila da gero herritarrei azaltzea eta haiek egiteko eskatzea. Hemen politika publiko edo tresna politiko batzuk islatu ditugu, guk erabili ditugunak gure promesori betetzeko, eredugarri izateko. Era berean, badago bermatu behar dugun beste zerbait. Eta hau, tokiko mailan egin daiteke, finantzaketa aukera berritzaileak eskaini behar ditugu. Batzutan, jabeak berak, inbertitu behar du, eraikina berritzeko, baina hori ez da aukera bakarra. Eredu desberdinak daude. Baina eredu bakoitzak baditu bere erronkak eta arazoak, eta askotan zaila izaten da eredu horiek martxan jartzea. Enpresek askotan ez dituzte eredu horiek eskaini nahi, kontsumitzaileak ez dituzte ezagutzen. Guk ingelesez EPC esaten diogu, ez da, errendimendu energetikorako kontratazioa. Askotan sektore pribaturako ez da igual, irtenbiderik onena, baina gu joan gara hori garatzen zerbitzu desberdinak eskaintzeko eta hola, mekanismo berritzaile horiek eskaintzeko merkatuan, finantzak eta arloan. 3 adibide ditut. Zuek, ideia bat egiteko. EPC proiektu esari naiz, errendimendu energetikorako kontratazioaz. Hor badaukagu esate baterako enpresa bat, inbertsio bat egiten duena, eta gero retorno bat jasotzen du, lortutako aurrezkiari esker. Beste, hemen esate baterako, argiteria publikoa jardezakegu adibide gisa. Gaur egun, argiteria publiko hori
LED teknologian oinarrituta egon beharko litzateke, baina erakunde publiko batek diru nahikorik ez badu argiteria guztia, bonbila guztiak aldatzeko, mekanismo hau erabil dezake. Inbertsio mekanismo hau, hori ikusten dugu hemen, finantzaketaren erdia aurrezketatik atera zen. Eta gero beste bi adibidera ikusten ditugu hemen, ezta? Kasu horietan ere, inbertsio guztia finantzatzeko aurrezkia baliatu zen. Aldaketak egin ziren, horrek aurrezkia sortu zuen, eta horrela ordaindu zen. Gero, petrolioa, berokuntzarako, berogailutarako erabiltzen dena, oso ohikoa da nire herrialdean, eta saiatu gara horren erabilera ere murrizten. CO2 asko sortzen du, gure CO2 isurpenen erdia baino gehiago dator hortik. Beraz ikusten dugu baditugula askotariko neurriak isurpen horiek murrizten saiatzeko berokuntzaren arloan. Datorren urterako, esate baterako, jada ezingo da fuel oil edo petrolio bidezko galdara bat erosi, jada ezingo da. Aldatu egin beharko dira, beste mekanismo batzu jarrita, eta eraberean sektoreri laguntzen ari gara enpresei. Izan ere, sektoreko enpresek ere eraldaketa prozesuan parte hartu behar dute, eraldatu behar dira. Eta aipatu digulen azenarioena, makilena eta panderetena guztian hasten dalako. Guk diru laguntzak eskaintzen ditugu, legezko neurri batzuk ere bat ditugu, eta aurrekoaz gain programa desberdinak antolatzen ditugu IGG arloan. Horrez gain, hainbat mekanismo, tresna eta bar ditugu, erakusteko eraldaketa posible dela. Are gehiago, eraldaketari esker, enpresa lehiakorragoa izango da gainera. Trantsizio energetiko horri esker. Eta gero azkenengo adibidea, erakutsi nahi dudana, hause litzateke energia berriztagarriaren komunitate hau lirateke azken adibidea. Guk rek esaten diegu, mekanismo berri badira, energia berriztagarrien zuzentarau esker garatu dela. Komunitate hauen baitan, kideek elektrizitatea partekatzeko aukera izango dute. Elektrizitate berriztagarria, hori bai, komunitate barruan. Horrez gain, komunitatetik kanpo saldu halko dute, konpainia elektriko bat tartean sartu gabe. Iraganean, legeak mugatzen zuen eredu hau, baina orain zuzentarau honi esker aukera posible izango da herrialde askotan. Orain lege esparrua garatzen ari dira hainbat herrialdetan, eta uste dut Espainian badaudela komunitate hauek sortzeko elementuetako asko, existitzen dira, eta nire ustez aukera oso interesgarria da, batez ere tokiko mailan. Nik uste komunitate hauek aitzindari izateko aukera dugula. Horrela, erakutsi daiteke zein baliagarria den etorkizun energetikoa norberaren kontrolpean hartzea. Norbera arduratzea horretaz, hau ez da azpiegitura kontua edo gastuen kontua. Bueno, bukatzen joateko. Hausnarketa batzuk. Tokiko ekintzaren inguruan. Datua behar ditugu, baina gaitasunak ere bai. Ekintza plan bat behar dugu, eta bizio bat bai, eta gero ditugu enbasadore energetikoak, horiek ere eginkizun garrantzitsu izan dezakete. Horrez gain, ezinbestekoa da informazio neutrala izatea. Erakunde publikoek informazioa eman behar diete herritarrei, eta den moduan eman behar diete sesgorik gabe. Baita ere, aprobetxatu behar dugu, momentu honetan gai haue modan daudela eta horrek bultzada ematen diela. Eta zer esan behar da batez ere? Hemen ez garela trantsizio energetikoaz bakarrikari. Enplegua sortzeaz ere bai, ekonomiaz ere bai. Eta gehiago, jakin nahi baduzue, datorren urtean jardunaldi batzuk egingo ditugu energia iraunkorraren inguruan. Eta bertan gai horiek guztia jorrituko ditugu eta askoz gehiago ere. Eskerrik asko guztioi arretagatik eta badut eztabaidarako gogoa. Muchas gracias, Cristian. Ha sido un placer escuchar tu
tu presentación. I cannot hear. Es que si no un micrófono de mano, Leire, que me den, porque creo que esto no está funcionando bien. Yeah, now, yes. Yes? Sí. Ok. Sorry, Sí. it was too abrupt. ¿Me oyes bien? ¿Sí? Se acopla, no sé. Se acopla. Vale. Decía Cristian que ha sido un placer escuchar tu presentación porque yo creo que has hecho un reflejo claro, ¿no?, de todos los pasos que tenemos que tocar y cómo tenemos que trabajar con todos los sectores, con toda la ciudadanía, con el mundo de la educación, de las universidades, un poco cómo hay que trabajar con todos para hacer ese cambio sistémico que necesitamos para transformar la sociedad, porque tú lo decías muy bien, necesitamos una transformación de la sociedad en su conjunto porque todos los sectores se traducen en su reflejo en los consumos de los sectores energéticos. Con lo cual no podemos estar más de acuerdo en que es necesario acelerar esa transición. Pero hay una cuestión que te quería trasladar. Varias veces has hablado en tu presentación de la importancia de hacer partícipe a la ciudadanía, de ese empoderamiento de la ciudadanía, como hablan las directivas europeas. Pero sí nos gustaría que si pudieses profundizar un poco más en qué herramientas habéis empleado, cómo habéis conseguido acercar esa política de transición energética más al ciudadano, porque a las industrias o a los sectores empresariales pues incides en ellos con las herramientas normativas, las herramientas fiscales, pero ¿cuál ha sido la palanca de cambio? ¿Cómo conseguís transformar y acercar esa transición tan necesaria al ciudadano? Gracias. Thank you very much. This is a Eskerrik asko, galdera oso garrantzitsua da eta oso ona da. Oso gai garrantzitsua da, izan ere, herritarren parte hartzerik gabe ez dugu lortuko, haiek bozkatzen dute eta guk nahi duguna da gure alde izate horiek guztiak. Guk badugu oso garrantzitsua den zerbait. Aholkularitza eskaintzen dugu. Sesgorik gabe. Produktu baten edo besteren inguruan, hau guztia etxe bizitzen jabei, hau da, zu nire eskualdan bizi bazara, eta etxe bat erosten baduzu, eta gero berriztu nahi baduzu, baina ez badakizu ondo zer egin behar duzun lehen bizi, leio berriak erosi, edo berokuntza sistema berri bat erosi, zuk deitu, eta guk doan aholkatuko zaitugu. Guk aholkulari energetiko baten irudia eskainiko dizugu, independentea dena, eta hark lagunduko dizu prozesu osoan zehar. Eta erabaki onak hartzen lagunduko dizu. Erabaki horiek onak izateko horrela, ingurumenerako zein zuretzako, eta zuretze bizitzarako, nola ez? Guk 10.000 saio presentzialetik gora antolatzen ditugu, aholkularitza zerbitzu honetan. 10.000 egin ditugu. Kontua da, aholkularitza zerbitzu bat probetxuzkoa izateko, jendea jakin beharko du existitzen dela. Guk esate baterako komunikabidekin asko egiten dugu lan, eskoletara ere joaten gara, eta badago beste bide bat oso garrantzitsua dena, udalerriak. Udalerri bakoitzaren barruan dauden komunitateak, udalak, izan ere, nire eremuan, nire eskualdean, jendea landaremuan bizi da. Landaremuko udalerrietan, eta eremu hoietan konexioa askoz handiagoa da tokiko komunitateen artean. Hiri handi eta baino handiagoa. Esate baterako oso kanpaina garrantzitsu bat jarri dugu martxan, pasadan urtean izan zen uste dut, eta agur petroleoari, horrela du izena. Eta saiatuko gara, guk berokuntza antolatzeko dugun modua aldatzen etxe bizitzetan. Udalerri askotan aritu gara lanean, eta guk pizgarri bat ematen diegu, ekonomikoa, eta udalerriak, udalak, harremanetan jartzen dira galdara mota hori etxean duten biztanlekin, eta hala, udalei informazio pila bat eman diegu, baliabide materialen inguruan, eta beste abarren inguruan. Eta gainera, udalak jartzen dira harremanetan herritarrekin, ingurumenaren inguruan, kostu energetikoaren inguruan, eta azalpenak emateko. Baina horrez gain,
negozio eredua zer aritzen gara. Zein abantaila dituen eraikin modernago bat izateak, erosoago izango dela, eta etorkizuna seguru izango dugula aldaketa orain eginez gero. Kalitate honeko eraikin bat lortzen badugu horrela izango da etorkizunera begira ere bai. Beraz, aholkularitza zerbitzu honetan gu udalekin ere lanean aritzen gara, esan bezala komunikabidekin ere bai, eta tokiko bankuekin ere bai. Zergatik? Pertsona askoren kasuan, inbertsio bat egin nahi dutenean etxe bizitzan, bankura joaten dira, ez da? Ikusteko kreditu balor dezaketen edo ez. Eta bankuetan, finantza erakundetan, normalen ez duten nahi izaten energiaren inguruan luzaro hitz egitea, kreditu basaldu baino ez dutelako egin nahi. Baina, gu, haiekin lanean aritzen gara, materiala, informazioa eta bar ematen diegu bankuei, eta esaten diegu. Anima zaitezte, bezeroari esaten gure zerbitzuak erabiltzeko. Horrela, balio erantzia sortuko dugu bezeroentzat, bankuaren bezentzat, bankuek irabazten dute eta guk ere bai. Guk horrela lortzen dugulako pertsona gehiagok trantsizio energetikoaren alde egitea. Izan ere, bankuek egunero dute harreman herritarrekin eta beraz, saiatzen gara gure kide estrategikoei balio erantzi bat ematen, bultzada hori eman behar zaielako, baina, klaro, aliantza bada, beraz, haiek ere laguntzen gaituzte. Izan ere haiei esker herritarrenganako sarbidea dugu guk. Haien webgunean aritzen gara, gero sare sozialetan eraritzen gara, eta betiko bideak erabiltzen ditugu, hori ere kontutan hartu behar da gaur egun. Eta norbaitek informazioa nahi badu, internetera badoa, berehala aurkituko gaitu. Baina horrez gain, herritarrak aktibatu nahi ditugu. Askotan pertsonek ez dakite zerbitzu hauek existitzen direnik, ez dakite ze aukera dituzten. Eta horregatik, azpimarratu dut zein garrantzitsua den sesgorik gabe ematea informazioa. Informazio inpartziala izatea. Nik uste dut funtsezkoa dela, eraldaketa horretarako. José Ignacio, haciendo un poco y escuchando un poco a lo que nos decía Cristian, de qué herramientas, ¿no?, están impulsando a nivel de Austria, le da mucha importancia a la información, a la sensibilización. A nivel de Guipúzcoa, ¿cómo se viene trabajando en esta materia en los últimos años? ¿Cómo se viene haciendo? Sí, yo creo que Cristina ha hecho bastantes... la verdad es que ha sido una exposición formidable y la verdad es que formidable en todos los sentidos, por lo buena que ha sido y también por la amplitud de la exposición, y yo creo que has dejado pocas cosas sin tocar, ¿no? Pero centrándome en la pregunta, creo que sirve muy bien lo que decía ella del palo y la zanahoria y la pandereta, ¿no? Y quizás esta parte sea la parte de la pandereta, ¿no?, la de la formación, la información y el compartir con la ciudadanía primero los conocimientos y un conocimiento práctico para que ellos puedan tomar decisiones. Tú lo has tocado todo, ¿no? Y la verdad es que en Guipúzcoa, en ese sentido, lanzamos ya hace unos años el programa Guipúzcoa Argitu, que se ha ido elaborando y se ha ido complementando continuamente. Son talleres que se hacen, hasta ahora se hacían presencialmente, ahora no nos queda más remedio que hacerlo online, pero donde articulábamos eso que tú decías, ¿no?, que el ciudadano tenga conocimiento, que sepa si está contratando adecuadamente o no la energía, etcétera, etcétera, ¿no? Llevamos hechos muchísimos talleres y ha pasado muchísimos ciudadanos, ¿no? A veces esa relación, y tú lo comentabas, ¿no?, en una población de 720.000 habitantes que tiene Guipúzcoa, hombre, llegar a todos va a ser difícil. Pero es verdad que llevamos ya 4 años haciendo talleres y son prácticamente servicio individualizado, ¿no?, que es un poco lo último que estaba diciendo Cristín. Guipúzcoa Argitu es uno de los grandes programas que van a perdurar en el tiempo, y la verdad es que ha pasado muchísima gente por esos talleres donde tienen conocimiento exhaustivo de cómo acceder a la energía renovable, si puede haber autoconsumo o no y cómo pueden hacerse merecedores de esos servicios, la generación distribuida. Al mismo tiempo, cómo mejorar la eficiencia, y es verdad, nosotros también como territorio hemos mejorado mucho la eficiencia energética si comparamos la última década, pero es verdad que tenemos un reto por delante, que es las energías renovables, ¿no?, cómo aplicar las energías renovables y sobre todo a la ciudadanía. Comentabas el poco o mucho sol que tenéis en Austria. Hombre, pues Guipúzcoa igual algo más tenemos, pero de verdad que la implantación de energía solar, por ejemplo, en el territorio y en el hogar es escasa, y ahí vamos a hacer un especial
especial hincapié y tenemos que hacer un impulso formidable. Y lo mismo pasa con la industria, ¿no? Es verdad que para determinadas actividades va a ser difícil hacer una transformación del 100%, pero es verdad que tú lo explicabas perfectamente cómo hay que ir dando pasos en el mix energético, ¿no? Entre lo óptimo y la nada, pues hombre, pues hay distintas soluciones y tenemos que dar pasos ahí, ¿no? En ese ámbito de mejora en el mix energético, implementando cada vez más la energía renovable y seguramente será más fácil. Lo digo entre comillas todo, en el hogar, que seguramente la automoción, pero tendremos que ir dando pasos y todo eso se ha visto en Austria, ¿no? Como la movilidad, pues seguramente tiene menos implantación, pero en otros ámbitos tenéis una implantación muchísimo mayor. Bueno, me estoy enrollando demasiado, pero es verdad que hay que compaginar todas estas cosas, ¿no? Es decir, hay que compaginar la información, la formación, evidentemente hay que dar ese servicio individualizado a la ciudadanía, que vosotros lo tenéis a través de expertos independientes, nosotros a través de las agencias comarcales hemos hecho unos planes energéticos que yo creo que están dando resultados importantes. Es verdad que es un goteo, que no son espectaculares seguramente las transformaciones en un periodo corto, pero cuando se ve con perspectiva de una década se ve la transformación que se está produciendo, ¿no? Y a veces no somos conscientes de ello, pero es verdad que tenemos retos importantes por delante. Y luego, evidentemente, todas las normativas son importantes y en este caso la Diputación en estos momentos está inmerso en el desarrollo del decreto de sostenibilidad energética que va a afectar al territorio y sobre todo a las administraciones públicas, Diputación, ayuntamientos, y en ese sentido en los próximos meses, seguramente en mayo, tendremos aprobado toda una planificación que esperemos que dé unos frutos importantes. Perdón por la extensión, ¿eh? Nada, gracias, José Ignacio. Como veo que nos quedan 5 o 10 minutos, que es lo que hemos tardado en empezar, sí me gustaría lanzaros una última pregunta a los dos. En primer lugar a Cristian, pero va a ser la misma pregunta que luego me gustaría que respondieses, José Ignacio. Retomo la última transparencia que ha hecho Cristian y que me da a entender que, pese al desarrollo que ya tiene Austria en los últimos años en toda la temática de la energía renovable, veo que uno de los aspectos que estáis trabajando o que prevéis trabajar a futuro y dentro de, entiendo que de ese marco del Green Deal, es el tema de las comunidades eficientes energéticamente, comunidades solares, en el caso como las citaba el diputado de Medio Ambiente. Creo que los dos, tanto Austria como Guipúzcoa, se ha detectado claramente que el trabajar en esa producción de energía eléctrica basada en el consumo, en el autoconsumo, en la cercanía, puede ser desde luego un nuevo nicho de mercado, un nuevo nicho de creación de riqueza y de creación de empleo, ¿no? Como bien lo señalaba Cristian. Me gustaría saber la perspectiva de Austria en cuanto al desarrollo de estas comunidades energéticas y un poco su hoja de ruta, y lo mismo la apuesta de Guipúzcoa en el mismo sentido. Okay, these renewable energy communities, we see it as the next big step. Bueno, energia berriztagarriaren komunitate hauek hurrengo pausoa dira trantsizio energetikoaren bidean. Eta zergatik? Hoiei esker, lankidetza berri bat egongo delako tokiko mailan. Iraganean, esate baterako nik etxe bizitza bat banuen, eta eguzki panel bat jartzen bandut, imaginatu guna zer enagola etxean. Eta elektrizitate berriztagarri hori, sarera bueltatzen dela, nik ez dudalako erabili. Ez nagoelako etxean. Nire herrialdean, energia horren truke lor dezakezun prezioa berez oso basua da, baina ezin dio saldu nire bizilagunari kontutan izan da bera badagoela etxean eta gainera eguzki panela ez duela. Lehen elektrizitate enpresa baten bitartez egin behar zen, konpainia elektriko baten bitartez. Hori horra zen iraganean, baina orain energia berriztagarrien komunitate berri hauei esker, eremu geografiko berean bizi diren pertsonek komunitate hau sor dezakete eta horrela energia sortu eta ekoiztu dezakete, energia berriztagarria. Hau da, eliteke batzuek eguzki panel bat izatea etxean, beste batzuk ez dute izango,
ez dute panelik izango, eraikin mota desberdinak ere egongo dira, batzu panelekin, beste batzu panelik gabe, eta gero egongo dira tartean enpresa txikitxo batzuk, behar bada biogaz planta bat dutenak instalazioen baitan, kogenerazio bat egin dezakete, zura erabiliz, baina guztiak elkartuz gero energia berriztagarrien komunitatea sortzen dute eta gure ustez dinamika berri bat sortuko da horrekin. Udalerri mailan batez ere zergatik. Udalerrian bertan bizi diren pertsonek izugarrizko interesa erakutsi dute gure kasuan. Udalerri pila badaude komunitate hauek sortzen interesatuta. Aukera badelako, herritarrak prozesuan nahazteko aukera bat da. Eta azken finean horrela bermatuko dugu energia berriztagarri hori bertan kontsumituko dela, urrun bidali gabe. Izan ere, askotan pertsona batzuk eguzki panelak izaten dituzte etxean, elektrizitatea sortzen dute, baina gero oso triste jartzen dira energia hori galdu egiten delako sarean. Batzuek badituzte biltegiratzeko sistemak, baina oso jende gutxik. Gainera, biltegiratzeko edukiera ere ez da izaten oso handia. Askotan horren ondorioz elektrizitate hori ezin izaten da tokian bertan erabili, baina komunitate berri hauei esker generazioa behar izanetara egokituko da. Esate baterako, demagun ikastetxe bat dagoela, eguzki panela dituela eta ondoan ditu 5 etxe bizitza eta jatetxe bat. Asteburuan energia eskola utxik dako, eguzki energia sortzen dago, baina utxik dako, baina ondoan dauden etxe bizitzetan eta jatetzen jende egongo da. Jatetxa bera ere martxan egongo da. Beraz, haien kontsumo energetikoa asteburuetan altuago izango da astebarruan baino jende etxean dagoelako edo jatetxean. Komunitate beraren kide badira, eguzki panelek sortutako soberakin hori kontsumitu daiteke etxeetan eta jatetxean. Eta eguzki panel dun, etxe bizitza dituzten pertsonak etxean ez daudenen, kontrakoa, eraikin publikoren batek erabilialko du sortutako elektrizitatea. Beste modu batera esan da, autokontsumorako ekosistema berriak sor daitezke, eta nire ustez oso aukera polita da. Oso garrantzitsua da, ikustea zeintzuk izango diren lege eskakizun zehatzak. Espainiako lagun batek esan dit, lege esparru horren zatirik handiena existitzen dela, hor dagoela, baina nik uste dut oso garrantzitsua da zetasunetan ere paratzea estrategia bat ondo planifikatzeko eta hori egiten aritu gara gu, hemen, alik eta udalerri gehiago edo gehien alduntzeko enpresak, herritarrak eta bar, eta horrela komunitate hau sortzeko. Izan ere, gero, horri esker, benetan sentituko dute energia haiena dela. Eta hori oso ona izango da trantsizio energetikorako. Eta baita, lankidetza hori sustatzeko ere komunitate barruan. Gracias, Cristian. José Ignacio, la misma reflexión. Sí, yo creo que lo ha dicho todo ella, ¿no? Y lo ha explicado perfectamente. Yo creo que es el gran reto y es verdad que, bueno, pues tu compañero español te ha explicado bastante bien las modificaciones legales que se han producido, sobre todo en los 2 últimos años, ¿no? Es lo que yo comentaba antes muy brevemente, lo que es el autoconsumo y la generación distribuida y que tiene que ser la gran transformación del consumo de energético renovable en el hogar, ¿no? Básicamente. Y ahí la verdad, y con algo que has dicho tú, quizás nosotros no tengamos todavía esa implantación, no la tenemos evidentemente esa implantación y esa concienciación que tenéis vosotros, y de eso tenemos que aprender, ¿no? Y tenemos que aprender, pero nos tenemos que desarrollar rápidamente, tenemos que dar saltos de gigante en ese sentido. Y tú lo explicabas perfectamente, ¿no? Es la labor de la administración local, en este caso los municipios y la Diputación, lo que tocante a Guipúzcoa, y ahí desde la Diputación evidentemente estamos queriendo dar un impulso importante a este fenómeno, ¿no? La generación de cooperativas solares o comunitarias, en este sentido, va a ser fundamental, pero creo que en una primera parte es importante que estemos las administraciones públicas dando cobertura, hasta cierto punto, pero dando cobertura y seguridad de que esos modelos
van a ser eficientes, van a ser bueno, pues, con un grado de sostenibilidad no solamente energética, sino en el tiempo, y en ese sentido es fundamental que ahí nos impliquemos. Desde la Diputación estamos impulsando experiencias piloto en una primera parte y de forma de que bueno, pues eso pueda surtir efecto y donde todo el mundo tenga las garantías de que hay un soporte jurídico y legal potente, porque yo creo que en sí mismo el uso de energías renovables, el grado de eficacia que tiene en estos momentos y eficiencia y el coste de producir es equivalente a cualquier otra energía, con el plus, evidentemente, de que son sostenibles y que reducimos enormemente las emisiones, ¿no? Por tanto, yo creo que son todo ventajas. Creo que no hay más coste económico y ahí desde las administraciones locales tenemos que hacer una apuesta fuerte en combinación con la ciudadanía, pero que tiene que ser la ciudadanía, y tú lo decías en parte de tu exposición, se tiene que empoderar en este sentido, ¿no? Y nosotros tenemos que ser garantes de que los pasos que se den ahí sean firmes, sean constantes y que no haya un riesgo, por lo menos no legal o fiscal o de otro tipo, de forma de que esos modelos perduren. En Guipúzcoa somos especialmente sensibles a las necesidades de dar esa transformación energética. Tenemos un grado de dependencia enorme del exterior, generamos muy poquita energía y además tenemos que generar un desarrollo, la próxima década tenemos que desarrollarnos completamente en el desarrollo de energías renovables. Por tanto, el reto es enorme, pero al mismo tiempo es ilusionante y desde las administraciones públicas creo que estamos poniendo los cimientos necesarios, no solamente legales, sino el acompañamiento, la facilitación, la información, la formación y el dar garantías para que esos modelos sean exitosos y aceptados por la ciudadanía, por supuesto. Muy bien. Gracias a los dos. Veo que son las 6:10 pasadas ya, pero bueno, como hemos empezado 10 minutos antes, si os parece, vamos a cerrar este webinar. A mí me gustaría destacar 3, 4 palabras, que creo que han sido las palabras claves que han aportado tanto Cristian como José Ignacio. Yo creo que hemos hablado de la transición energética como cambio de modelo y de un nuevo modelo económico sostenible. Hemos hablado de cambio sistémico, de la transformación de la sociedad y 2 factores fundamentales a destacar: empoderamiento de la ciudadanía y democratización de la energía. Gracias a los dos, gracias José Ignacio, Dankeschön Cristian, un placer haberte tenido con nosotros y muchas gracias a todos los que nos estáis siguiendo pues a través de las diferentes redes. Gracias, eskerrik asko. Thank you very much. Bye bye. Bye. Eskerrik asko eta agur guztioi. It's been